Lehenengo esaldiakin Egi? hasiko gea, eta hoxe dio, perfekzioa ez da existitzen. Hoi Konfuzion esaldi bada, esaldi potentia, Konfuzio tipo listoa zen, Jode. Bai, ni buelta mango jot esaldi honei, Perfekzioa ez da existitzen, mio pixkat barruko lanetik egongo da enfokatua zuk dakazun gauza bakarra da oan dakazuna. Osea, ez zion espektatibatan galdua, edo nahi nuke hoi, agian etorkizuneko gauza baten zai bazen du bezala, minio, osea, zu dakazun gauza bakarra da oraina. Orain dakazuna. Oan daude, alazna eta urroko elkarren onduan. Haik azkarrak badia eta harima jakintxo baldin badia, elkarren konpartituko dute momentu hau, eta egongo dia bat bestintzat atope. Ni nahi nuke urko kineon berrin josekineon, bueno, babitu, hor ja espektatibak eta anazteka, eta zeiten dugu, momentu hau ez bizi, eta ustezko momentu baten zaion, total, momentua galdu indugula. Eta genuen bakarra momentua zen, orduan nik enfokatuko nuke esaldi jau, guk dakagun gauza bakarra da, hau, orain hau, ja pasada, oraina, ja pasada, oraina, ja pasada, hoi etengabe. Orduan ikasten bat dugu orainan era bat eoten, orduan nik buelta emango jota esaldi, orduan perfekzioa existitzen da. Ze perfekzioa hori da, zure oraina. Ez zaizu gustatzen? Bueno, jake gaur katxondo nozen izango nuke, pues izorrai, eta eman bertiuzun pauso guztia buelta emateko. Bino, hasi onartzetik, ez zait gustatzen, perfecto. Zein gozu aldatzeko, saiatu aldatzen, bino, dakazunoi mastikatuta. Ez, dakazunoi ukatuta, beste zeuzeren atzetikola, ez. Hau da dakazuna, hau da zue perfekzioa. Orainan bizi behar gala, ez? Bueno, orainan bizi dena, bizitza kalidade ikaragarrian bizitzena. Eta ez du ia ezarre behar, Berduna da, oraina disfrutatzeko habilidadi, hoi. Niki hobi eukitzetik etza hobe, hongo, Osea, ez da egiten, kanpoko gauza materiala difenti eukitzetik, momentu batin bai, hongo za hobe. Bi hilabeteta, loteia tokatuta, bi hilabeteta persona lehenoko zoriontasun maila berea bueltatzen menda, osea, ez gaia, ez, da? Momentun zer dut, hau? Momentun, imaginatu toki batea berandu haietzen aizala, pues disfrutatu, ez zure perfekzioa da, kriston ziztun hor barroko odol guzia mekauen gaina berandu niak ez dakizea, da, bueno, hola, no? Pues hoi da, ne momentoko perfekzioa, hoi bizitzen ikasten badu, ja ez du importa, ze batzutan zu haietzen zau berandu, bestetan beste bat haietuko da, pues haizu gaur nahi tokatzen zait, errespetatu, ez? Nere txanda hartuko du gaur. Gaur gaina berandu haietuko na.